Herria Bilduk egoitza berri bat inauguratzen du Gasteizen. Hori gauza beti ere importantea da, movimendu politiko batentzat, edo alderdi batentzat, baina are eta importanteagoa da ulertzea Euskal Herria Bilduk euskal politikagintzan eta Araban politikagintza berri bat inauguratu dula eta eszenatoki berri bat aspaldi inauguratu zuela. Eta nire ustez hori da garrantzitsuena. Ze zentzutan, Euskal Herria Bildu lehen indar politikoa izan zen autonomikoetan, lehen indar politikoa izan zen Gasteizko udal hauteskundetan, eta ia lehen indarra izan ginen hauteskunde foraletan. Eta horrek inauguratu du eszenatoki politiko berri bat Araban, eta esango nuke hortik Arabatik haratago Euskal Herri osoan ere bai. Horrek eramaten gaitu ardura hondik ere handiagoa izatera, eta orain dela egun batzuk berriz ere sinatu ditugu aurrekontu batzuk, bai Aldundian eta bai udalean, eta beti esaten dugun bezala Euskal Herria Bildu akordioetan dagoenean jendeak irabazten du eta eliteak galdu egiten du. Eta hori berrestera gatoz gaur berriz ere egindako akordio hoietan. Orain, momentu honetan, badago eztabaida bat 3 probintzietan, batzuk erreforma fiskalari buruz esaten dute, eta gu esaten duguna da, makillaje fiskal bati buruzko eztabaida bat piztu nahi dutela batzuk 3 probintzietan, eta horrek badu aurrekari bat guretzat nahiko argigarri izan dena, eta izan du da Eusko Alderdi Jeltzaleak Madriden energetikaren zergen aurkako bozkan adierazitakoa. Ez da aurrekari on bat. Baina ez gaude gaur hemen bestei buruz hitz egiteko. Gutaz hitz egiteko gatoz gaur ona, inaugurazio honetara. Eta zentzu horretan esan nahi dugu, Euskal Herria Bildu akordiotan egoteko jendearen interesak babestu behar direla, eta Euskal Herria Bildu ez dela egongo interesak babesten ez dituzten inongo akordioetan. Hemen eztabaida batzuk toki batera edo bestera eraman nahi dute, baina guretzat eztabaida oso erretza da. Gu privilegio fiskalen kontra gaude. Eta hori da eztabaida. Eta privilegio fiskalak dituzte jauntxo batzuk eta elite batzuk. Eta zentzu horretan Euskal Herria Bilduk ez du babestuko privilegio fiskalak hobesten dituzten akordioak, eta Euskal Herria Bilduk beti bezala egongo da akordioetan, akordio horiek babesten baldin badituzte Euskal Herritarrak, Euskal Herriek gehiengoak eta Euskal Langilegoa. Eta beraz hori da gaur berriz ere ona arduratsu esatera etorri garena.